Sozialistok beti egon gara Euskararen normalizazioaren alde, historikoki, egon ginen mila dara bian eta gaude gaur egun ere. Ez dugu uste, izunak jartzearekin lortuko dugula, lortu nahi duten helburua EH Bilduko legebiltzarkideak. Eta gure galdera, orain da, zer egingo du Eusko Jaularitzak lege proiektu honen aurrean. Izuna jarriko ditu, berriro, ala, nahiago du Euskara sustatzea akordioaren bidez.